Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, segideok aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak misterio santuak behar bezala ospatu izateko. Erruki jauna, Kristo erruki, erruki jauna, erruki dakitula jainko guzti zaltsua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoinuz, jauna, laguntza egokiak prestatu dituzu gure aurreniarentzat. Egizu pozik har dezakula eta besteen artean ere zabaldu zuk ematen dituzun salbamena. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Jakinduriaren liburutik, honela zioten gaiztoek, gogo eta okerrak eginez, sarea jarri ezazkiogun zintzoari, aspergarri baitzaigu, gure biziaren aurka dago. Aurpegira botatzen dizkigu legea ustea eta ohituren aurkako hutsegitea. Jangoikoa ezagutzen duela dio eta jaunaren semetzat hartzen du bere burua. Gure asmoa gaitzetsi ditu, bera ikustea ere egingarri zaigu. Bestena ez bezalakoa da arren bizitzea eta oso bestelakoa arren bidea. Gezurti hutsak gera eratzat eta gure bidetatik baztertu egiten da toietatik bezala. Zoriontsua aitortzen du zintzuen heriotza eta harrokeriaz jangoikoare bere aita duela dio. Ikus dezagun egiazkoak diren arren hitzak. Azter dezagun arren bizitzaren azkena. Zintzoa bada eta jangoikoaren seme zaindu du eta aterako etxaien aukera eskuetatik. Dezagun irainetan eta oinazetan, arren ona ezagutzeko eta egongarria neurtzeko. Eman diezaigun heriotza hotsagarria. Zaintzailea baduela esaten baitu. Horrelakoak dire haien gogoetak, baina okerra biltza. Beren gaiztakeriak itxutu ditu. Ez dakizkide jagoikoaren asmo ezkutuak, ez dute itxaroten zuzentasunaren ordaina, ez aintzak hartzen bizitza garbiaren saria. Jaunak esana. Zuk eman jauna, arnas berri, Jesu Kristoren evangelioa San Juanen liburutik. Aldi hartan Jesus Galilean zebilen, ez zuen Judean ibili nahi, judutarrek hil egin nahi baizuten. Judutarren txabola jaia hurbil zegoen, Jesusen ahaideak jai hontara igo zirenean, orduan bera ere igo zen, baina ez agerian, gordeka bezala baizik. Jerusalendar batzuek onera zioten, ez alda hau hil nahi dutena. Lasai asko mintzo da bada eta ez dio inork ezer esaten. Etxi ote dute agintariek hau dela Mesias,
Guk badakigu hau nongoa den, Mesias datorrenean ordea, inork ez du jakingo nongoa den. Orduan Jesusek jauretxean erakusten ari zela, oihuka esan zuen. Beraz, ni ezagutzen nauzue, eta nongoa naizen ere badakizue. Ni ez naiz ordea, nere etorri, egizale denak bialitan nator, eta zuek ez duzue ezagutzen hura. Nik bai ezagutzen dut, harengandik bai naiz eta harek bidalia. Orduan, heldu nahian hasi zitzaizkion, baina ezin izan zion inork eskurik erantzi. Ez baitzen iritsi oraindik haren ordua. Jaunak esanak. Garizumako azken txanpa honetan, evangelioek ulertzera ematen digute, behintzat testu ingurua eskaintzen digute, Jesusen bizitzako azken egunetakoa edo azken hilabetetakoa. Pentsatu behar dugu, halako etsai batzuk bazituela Jesusek bera hil nahi zutenak. Eta pertsona bat hiltzeraino gorrotatzen denean, horrek esan nahi du, halako gorroto handia zaukatela beren bihotzean Jesusen kontra pertsona horiek. Eta agertzen zaigu giro hori. Jesusen bazekin, baino haiekin hitz egiten zuen eta garbi hitz egin gainera. Hablaba Jesús con mucha libertad, con mucha claridad, delante de estas personas, algunas de las cuales lo odiaban hasta querer matarlo. Por eso estamos como en el último tramo de la Cuaresma, en la que está ya muy cerca la Semana Santa, y vemos ese ambiente. Jesús, hasta que no llegó su hora, nadie pudo tocarle. Y también eso nos hace ver, de alguna manera, la entrega voluntaria de él, porque dejó que le mataran, quiso que le mataran para mostrarnos su amor y salvarnos de esta manera. Es un poco, vamos a decir así, esa autoridad de Jesús que podemos encontrar, tanto en cómo habla, tanto en las cosas que hace, tanto en las cosas que dice también, con la libertad que habla. Por eso vemos un poco, San Juan en este Evangelio aparece como recoge tantos dichos de Jesús, tantas explicaciones de Jesús, y en concreto aparece esto que más de una vez que ha sido enviado por el Padre, ha sido enviado a salvar, no ha venido por propia voluntad. Jesús está hablándoles para que entiendan que Él es el Salvador, que Él es el Mesías. Guk ere eskatzen diogu, berarengan sinist dezagula. Egin ditzagun orain gure eskaria. Eskatuko dugu gaurko egun honetan sinisteko zailtasunak dituzten guztien alde. Jesusekin pertsonakin topo egiteko aukera izan dezaten, eska dezaiogun jaunari. Jesusen garriona zahotzeko beren bizia eman dutenei, jaungoak indarra eman dezaien. Eska dezaiogun jaunari. Epis
aita guztiz sartu, jangoiko guztidun betireko horri. Guk zuri eskerrak ematean nahi bai duzu, penitentzia eginez eta janetan eta neurri hartuz. Horrela, gure pekatari arrokeria ez dirik eta gose dienei jateko emanez, zure bihotz zabalaren antzeko izan gaitezen. Horregatik, aire guztiekin batean, bihotz batez goresperan kantatzen dizugu. Kanta dezagun aike nuekin, zeruko kanta ederrena, santua, santu, santua zera, hangoiko gure jaunarena, zerutan lurra goretzen duten, goretzen zuen aimena, osana zuri zeruko dietan, osana da gorapena, dedikatua orain da beti gure lana datorrena. Osana zuri zeruko dietan, osana da gorapena, dedikatua orain da beti gure lana datorrena. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturriz. Santu egizkizuna da, hogitarroa hori zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zikoa da, gogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztiok botatik, hau ere gorputza data zuentzat emango dena. Afalotuan garrika izaturik, jarrez eta eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztiok botatik, hau ere odolaren kaiz data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Horregatik jauna zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salamenaren kaiza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldarean zure sarbitzari onartu nahi duzulako. Eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen diunok Espiritu Santuak batekin gaitzala. Gogoan izan jauna, mundu guztian zabaldorik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora Frantzisko gure ikas santuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna, bizteko itxaropenean joan diran, gure senideak eta hildako guztiak harritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak iztiku arren, guk guztiok betiko bizitza egiten zagun, jangoikoaren ama Maria Tomatsuarekin, San Jose, bere senamarekin, apostolu sartu egin eta gizaldi guztietan, zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gure zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko alguztiu horri Espiritu Santuarekin batean, ospetaintza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak aginduta erakutsiak jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure aita
gure egunotan zure errukiak esker, garbi bizi daitezen eta estualdietan sendo betiko zorionaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zain gaudela. Jesu Kristo gure jauna zuen esana da apostoluen bakea uzten dizuet nire bakea ematen. Begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa bezala eman jozu Elizari bakea, eman batasuna, errege bizi goizera gizaldi eta gizaldietan. Amen. Bakea egin zuekin. Zure bakea. Goikoarekin dutxada, utzi dezagula zahartzen gaituen pekatua, eta zure graziak berritu bezala Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, dedika zaitzatela jainko guztia dura erritak eta semeak eta Espiritu Santuak, azte jaunaren atean. Aigeru baten
jaungoikoak indarra egiteko. Orduan, datorren ostiralen, mezakin batera, izango dugu, nahi dutenentzako, gaixoen horiatuaren ospakizun